Eskerrik asko. Ze, Pepito, gaur ere olerki desastrosoa idatzi alduzu? Desastrosoa ez, olerkia bai. Oso poetikoa da. Olerki poetikoa. Erne guztiok. Zure begiak, alaitasun iriak. Zure ahoa, goxoa eta beroa. Zure sururra, edertasun gailurra. Zure barrea, askatasun lorea. Hamaika gurpil, sendo eta borobil. Nire tren kutxuna, Felipe txapelduna. Eskerrik asko. Pepillo, trena batek ari zinen da. Jakina? Isildu zaitez, kantuen egingo du jendea ez aspertzeko. Ama. Mambo! Felipe gure trena, luzea eta gizona, lokomotora onena, trenbidean barrena, Pepillo trikitraka, Matisa trikitron, gora txirrimirri, gora txiribiton! Felipe gure trena, luzea eta gizona, lokomotora onena, trenbidean barrena, Pepillo trikitraka, Matisa trikitron, gora txirrimirri, gora txiribiton! Ba horixe, gora txirri, mirri eta txiribiton! Iapa, guarrilla! Ongi atxalete! Ederki, zaguk, ederki gote horri erantzuteko abesti berri bat eskainiko diozue. Abesti berri bat eskainiko diogu Ilargi Amandrari. Eta zergatik ez eguzki Andreari. Edo itxasoari. Tira, abestia eskainiko diogu Natura osoari! Ilargi Amandrea, zer modu xabiltza, gu hemen zure azpian, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, gauez nire ritmoan egizue dantzan. Eguzki Amandrea, zer modu xabiltza, gu hemen zure azpian, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, eunez nire ritmoan egizue dantzan. Amalur maitea, zer modu xabiltza, gu hemen zure gainean, nahikoan astuta. Ez darritzekoa,
Aizue, Mirri eta Txiribiton hemen aldaude? Eta Pepito? Eta Matixia? Ederki. Orduan, sekretu bat kontatuko dizuet. Ados? Entzun bada. Nire aitonak, Txirri Pikirrik, Madagaskarren altxor zoragarri bat aurkitu zuen. Aitonak aitari, Txirri Kutxirriri oparitu zion, eta aitak berriz niri eman dit, Txirri estudiosoari. Begira, ze gauza ederra. Ederra ez da, Lori lo la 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 la, lari la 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 la. Ze berri, Aitona? Aitona, nahaztuta zabiltza. Aitona Pikirri zen. Aita berriz Txirri Kutxirri eta ni berriz Txirri estudiosoa. Oi, Txirri. Urduri somatzen zaitut. Urduri? Zu zerbait izkutatzen ari zara, ez da? Ez, urduri ni ez. Izkutatu ni, ez. Oi. Ze gezurteroa. Zerbait ezkutatzen ari da, ez da? Bai. Akabo fandangoa. Aski da. Txirri. Zure aitona Txirri Pitxirri izango zen. Zure aita Txirri Kutxirri. Baina zu baldakizu nortzaren? Txirri estudiosoa. Ez jauna. Txirri Pepetrolax. Bueno, egia esan, behingoagatik, tira, ez dut behar bezala jokatu. Baina trukean, sekretu bat kontatuko dizut. Bai, ados, konta idazunik, ez diot inori kontatuko. Inori ez diot inori kontatuko. Zin egiten dizut, Mirriren, Txiribitonen eta Pokemonen izenean, amen. Begira. Nire aitonak, Txirri Pitxirrik, Madagaskarren orain dela urte asko, altxor zoragarri bat aurkitu zuen. Bai. Gero, aitonak aitari Txirri Kutxirriri oparitu zion. Eta aitonak berriz niri eman dit Txirri estudiosoari. Dindandon, Txirri estudiosoa ez, orain Txirri Pepetrola zaizi. Eta etxeko lanak egitera joan behar duk, a fastidiarse, dindandon. Tira, joan beharra daukat, Matixa, mesedez zuk zaindu ondo altxorra, ez dezen inork ukitu. Eta beste gauza bat, ez inori esan altxorraren berririk. Gure sekretua da, Lasai, nik ez diot inori ez esango. Inori ez. Mirriren, Txiribitonen eta Pikatxuren izenean, amen. Primera. Lasai. Dudua, zen polita altxorra. Dudua, gordeko aldu sekretua. Matixa, moñoña, preciosa, sekretu txotan xabitzala entzun dute. Bai, oso ondo entzun duzu. Lastima, sekretua bada ezingo didazu kontatu, noski? Lasai, Mirri, lasai, gustu handiz kontatuko dizut. Total, Txirri ez da enteratuko. Kontatu egingo diot, ez da? Bai. Posta xola, kontatu egingo dizut. Begira, Txirri
Txirri, txirriren aitonak altxor zoragarri aurkitu zuen Madagaskarren. Honek txirriku txirriri eman zion. Eta txirriku txirrik, txirri belarri gorriari. Begira. Belarri gorri, gezurtero eta txorixo sartzaleari, ezta? Exactamente. Zurralakoa damutu egingo zaio. Aski da. Bolo-boloan jarraitzen badugu, ezer gabe geratuko gara. Bai, txiribiton, bai. Sekretu itzera xauke hau. Baina ezin diagu ezer esan. Impiusiblea. Top sekret. Matitxa, potxoloak ere merezi du sekretutxoa jakitea, Bai. Noski, Matitxa, ekin salantari monumentala zara eta, Zertaz, txiribiton. Ara, txirriren aitonak, txirriki txirrik, altxor zoragarri aurkitu zuen Madagaskarren. Honek txirriku txirriri eman zion, eta txirriku txirrik, txirri belarri gorriari. Zortzi bide amasei, ken lau, amabi, ken lau zortzi, zazoi bete-betean dago, Matitxa! Mirri eta txiribiton! Zugandilak! Traidoreak! Solotari kontakatiluak! Estope, hori ez, Hori ez, geltoki honetan, basago kagian,
salatari txiki moñoño bat, nineu, kontakatilu potoloa, txiribiton, baina salatari eta kontakatilu batena, bakarra zauk hemen, Matisa. Beno bene egingo diago gaina bestia. Salatari kontakatilu! Ai salatari, kontakatilu, salatari. Ai salatari, kontakatilu, salatari. Conta, xala tu, marca, chumi chu, mingaña, danza iruan, xala galuko, xurumilloan. Salatari, kontakatilu, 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 salatari, kontakatilu. Ideia, bola jarraitu. Mugi! Ideia, bola jarraitu. Ideia, bola asmatu. Ideia, nik egin. Asmatu. Ez, bola, hemen. Ideia, txiribiton, jokua. Beste jokua. Jokua, kartak naztu. Ideia, karta aukeratu. Erakutsi. Ja? Ideia, txiribiton, karta, hemen jarri. Jarri du? Ideia, kartak naztu, karta alderantziz. Ideia, txiribiton, zure karta alderantziz. Ideia, zenbakia, 1, 2, 3. Ideia, zenbatu, 1, 2, 3, eta karta, zure karta! Xeto, xalaiz moñoña.
zein dudan hemen alaiz guridi gure kantu maistra ederra. Aber laburtzen duzun? Erki, Ia nik bezain ondo, Eta orain, erakutsiko dizu kantu txopolit bat. Zuri? Zuri ez, Mirri. Zeba? Azken aldian bihurri xamartzabiltza eta ez dakit merezi dezun, Ni bihurria! Bai ez da. Tira, berdin dio, nigatik espada ere, irungo neska mutil jatorra hoengatik egintzazu. Bueno, zuengatik bai, Beraiengatik, Mirri, ez zuregatik. Bueno, illa, Mirri, abesti hontarako koreografia behar dugu. Koreografia. Bai, esku mugimendu batzuk. Hori badakinik egiten. Beraz, hasi gea. Illa, nik iten detena errepikatu, Mirri, Illa, lehenengo, Mirri, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Illa, Mirri, mesedez? Intzazu, mesedez? Gloria, Gloria, que casi me meo. Erakutsi diezaiogun denak mesedez. 1, 2, 3. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ikasi aldezu, Mirri? Perfectamente. Buen. Urrengoa. Honela dio. Et in terra pax. Illa, Mirri, zuk bakarrik mesedez? Un plis-plas egin da dagoena. Illa, mesedez, erakutsi diezaiogun. 1, 2, 3. Et in terra pax. Kopera, sonek igerik eta kursik ematen du, Bueno, Mirri, Illa, oain piano jole bat behar dugu. Piano eolean, honi. Bai, eskuzu. Bai, ikiten da. Mirri, oso ongi baina ez da hori behar duguna bestia. Eta, bueno, benetako piano jole bat aurkitzen degunean, etorriko gea. Hala, guazen. Adiskideok, zuen baimenerekin negozio unkigarri bat asmatu dut. Agentzia matrimoniala. Ez dago gauza zoragarriagorik, maitasuna lau haizeetara zabaltzea baino ederragorik. Txiribiton, begira, loreak honela botatzen jarraitzen baduk, negozio kaskarra egingo diau. Kaskarra, Aizak, txiribiton, purrustada gehiago ez, Guazen eta berririo abiatuko dituk. Tira, guazen. Hala! Hau mai erosoa. Seguro niretzako jarri duzuela. Venga, ez izan gezurteroak. Niretzako jarri duzue.
norena da orduan? Txirrirena? Bo, nik nahiago dut zutik egon, txirri alproja horren mailan eserita baino. Tira, txiridon, hobeto hasia izorain, Lorerik ez duk binipaen hortikan jaurti, Tira, lagunok, zuen baimenarekin, txiribitonek eta txirrik negozio unkigarri bat asmatu dute. Agentzia matrimoniala. Bai, orain, hobeto hasi gaituk, ez da, txiribiton? Ondo hasi zarete, bai. Ez duzue bezero bakar bat ere? Ez? Ba, izango aiz ba lehenengo bezeroa. Tira, eseri aior. Ni pentsar, aizue, ni ligoi profesionala naiz. Ez dut inongo agentzarek laguntzarik behar. Ai. Mil esker. Pepitxo voluntarioa, ongi etorri gure agentzia matrimonialera. Ez du, barkatu, ni enaiz voluntarioa, asko jota voluntario obligatorioa. Eta txiribiton, zure bazkide hau hortera hutsa da. Ara, ni hortera bai, baina ergela baterez. Ulertzen? Beraz, hemendik aurrera, ni izango naiz negozio honen buruzagia, eta txiribiton izango da langile bekarioa. Beraz, zorte hon, morrosko! Aizu potolon, izango duzu niretzako tajuzko andregaile bat, ez da? Neska katxarroa! Barkatu baina nik zerbait eksotikoagoa nahi dut. Bigarren hautagaia, Xormiren azkarate exotikoa. Lastima, baina nik zerbait tradizionalagoa nahiko nuke. Aurkeztuko dizut, zerbait exotiko eta tradizionala. Izenare horrelako xabaitu. Tradizionala. Maritxu! Ai, bale. Barkatu, baina nondik atera duzue top model hau? Pepillo data! Ai, ama! Eta top model deitu nau! Top model! Ai, ama, Pepillo guapo! Guapísimo! Mua! Mua!
Txiribiton, hire negozionek ez daukak etorkizunik. Beraz, mugi burdia eta guazen parranda egitera, eopi! Ideia, jokua ikusi, jokua ikasi, bai? Jokua ikusi, jokua ikasi. Ideia, kartak prestatu. Nola? Kartak jarri, hiru, karta, bai? Kartak prestatu, hiru, karta, bai? Karta aukeratu. Karta aukeratu. Gogoratu, prestatuta. Bai? Hiru, karta. Moztu, karta hemen jarri. Karta hemen jarri. Hemen ez? Ideia. Jarri kartak. Magia. Zenbakia agertu. Karta ez. Hiru zenbatu. 1, 2, 3. Eta karta agertzen da. Ai! Lagunok, kantu polit bat egingo dugu orain. Mirri, ekarri alditu partiturak. Partitunak? Txibito, nik ekarri aldu katrila. Xiria? Batuta, ba... Bati aztu, besteari aztu. Benetan, kantua proposa egingo dugu horregatik. Ai, aztu zait! Ai, astu zait, ze buru txarra dudan dena asten zait. Ai, aztu zait, ze buru txarra dudan dena azten zait. Ai, erori zait, ai, zebaldarra naizen, dena erortzen zait. Ai, erori zait, ai, zebaldarra naizen, dena erortzen zait. Zikindu zait, ai, zenarratxan naizen, dena zikintzen zait. Ai, zikindu zait, ai, zenarratxa naizen, dena zikintzen zait.
Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ez da entzuten, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Venga! Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Edin derramas. Ia zuek! Eta zuek edin derramaz omnibus. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Berriz! Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Eta gu! Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria! Asko ongi, primera! Hala, zazte, oso ongi, eskerrik asko! Stop! Mirri pirme! Baioneta atzera! Eraso! Baina zer egiten ari eiz, mokolo? Hire agindua betetzen txotxolo. Hau soldadutxo txepela. Ea, txiribiton pirme! Baioneta atzera! Txiribiton! Eraso! Pupua, pupua! Pupua. A fastidiarse. Tira, haze bi soldadutxo berunezkoak. Ba orain guardia egiten gedituko zarete biok, ganorazko berunezko soldadutxoak izaten ikasi arte. Ziribiton, guardia txandaka egingo diagu. Eta ia ziko haiz, kitxo.
Txerlatzen da! Hirugarren karlista da! Non dago etxaia? Etxaia non dago? Kontxo! Maria Jesus, zer moduz! Boli, horretareko zatu nau, segi guardian! Bolio, zertarako esnatu nauk berriro, Maria Jesus zer moduz aurkeztu berriak. Xe dantzari moñoñoa, Atxilotu behar dugula, zergatik, oso moñoñoa duk, eta ez duk inorekin sartu. Bolio, erabatekoa ezi. Guazemak musika pizka bat jartzera txirbitan. Digi Txiribiton. Digi Txiribiton, musika. Dantzari moñoñori ez du bat ere moritu, txiriton. Lehen bezala zaok, berdin. Digi txiriton, musika! Bolio, neska prezios hori, lehengo berean zaok, ez du bat ere moitu txaldagia. Usten bai egia da, ez du bat ere moitu. Ezetz! Aixoe, seguru dantzarin hori musikarekin dantzan aritzen dela? Orduan badakit zer egingo dudan. Musika martxosoa jarriko dut eta konkistatu egingo dut. Bada,
badakit. Beste taktika bat erabiliko dut. Eusko labela. Azmarro, jehi! Seiak horren eze! Zupar eskalduna! Vladimir Putin, teknika! Aizu, senyora, azkeneko aukera, Oraingoan, Afrikako erritmo eroekin, unkitu egingo zaitut. ¡Bomba! Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para menear esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así. Así. Dantzari songo mondongo honek, ni bezaleko playboya humillatu egin du. Bakizu ezer, nire artea beste moñoña batzuekin konpartitzera noa. Agur, mon amor! Kontxo, hemen ganorazko, berunezko soldadutxo bakarra geratzen da. Eta ni neu naiz. Baina, dantzari kutxun bat dago hemen. Baldaki dantza egiten. Bai? Haha, badakit. Musika dotore bat jarriko diot, eta nire jatortasunarekin konkistatu egingo dut. Zoragarria. Badakit. Bals dotore bat jarriko dut, eta arratsaldea ondo bukatzeko bals hori dantzatuz, bikote ezin hobea osatuko dugu bion artean. Eskerrik asko. Ondo pasa alduzue? Normala, Pepillorekin mundu guztiak oso ondo pasatzen du. Matixa ikusi alduzue? Ez aldago zuen artean? Ba hobe,
txiribitua joko dut, tren arrankatu, ospagin, eta horrela ez dut bere matraka luzaroan jasango. Agur! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Aizta txinkurrun jankun, enaizeroa, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa, obeda olioa. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa, obeda olioa. Lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la la lai la la lai, lai la lai lai. Lai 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 la la lai, la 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 lai la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 la la lai, lai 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 lai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.